Opa gaizu, bideo honetan ikusiko dugu zer den indarren deskomposizioa eta gero egingo dugu ariketa simple bat ikusteko bere aplikazioa. Aurreko bideoan indarren konposizioan goratzen baldin bauzue, ikusi genuen sistema bat zeinetan baldin bagenukan horrelako indar bat eta horrelako beste indar bat, bai, indar resultantea lortzeko, egin behar genuen horrelako zertxo bait, ezta? Eta bi puntu hauek elkartzen zuten indarra, hori izango zela indar resultantea. Hau da, hemen logika da, bi indar hauek batzen baldin baditugu, hau lortzen dugu. Bale, hori izango zen indarren konposizioa. Zer izango da indarren deskomposizioa? Niri ematen baldin badidate getzitxo berdea, eta interesatzen zaigulako, eta ikusiko dugu zergaitik interesatzen zaigun, getzitxo berdea ematen baldin badigute, zelan lortu dezaket bai gezi gorria baita berdea ere. Bale, beste modu baten esan da, demagun esaten digutela daukagula urrengo problema. Imaginatu daukagula, indar bat, F bat, 4 newtonekoa dena, eta esaten digute indarra eta horizontalen arteko angelua 45 gradutakoa dela. Ados. Eta nire helburua izango da, indar hau bihurtzea, grafikoki ikusten duzunez egin dezakena hau ona eraman, eta marrazten ditut bi indar, hemetik indar bat eta hemetik beste indar bat, eta bi gezi horien gorri horien arteko batura, bale? Honi deituko diogu F bat isa, zergaiti delako F bat baina isa ardatzan, eta honi deituko diogu F bat I. Beraz, gure helburu izango da grafikoki ikusi zu esorza dela, erroa eramaten dute jabaugat F bat I eta F bat isa, baina galdera da zenan lertu alditudan F bat isa eta F bat iren balio numeriko gau da bere moduloa hau jakinda. Vale. Fijatzen baldin mazarete, badaukagu triangelu bezalako bat, vale? Horrela marroztuko dudana. Triangelu honetan, alde batetik daukagu hau izango da FR, bai? Hau oinarria izango da FR esparkatu, F bat. Liatu naiz ni hemen, borratzen dut FR eta idazten dut F bat. F bat, hau izango da F bat isa, bai? Eta nigezi hau hartzen baldin badut eta hemen jartzen baldin badut, hemen hain zuzen ere, altuera, azkenean gure helburua da jakiteka zenbateko distantzia, hau izango zen F bat I. Vale? Eta horretaz aparte baita ere badakit zenbatekoa den angelu hau. Badakit angelu hau direla 45 gradu. Eta erabiliko dituguna dira arrazoi trigonometrikoak. Fijatzen baldin bazarete, kosinu 45 gradu izango da. Kosinu 45 izango da kontrako katetoa, hau da F bat I, F bat I, egingo gauzatxo bat aldatuko dut F bat izaren kolorea, kapasa nahi zen, ez borratu gabe, vale, borratuko dut, jaliatu naiz, borratuko dut eta txukun jarriko dut. Vale, egin duan gauza bakarra da F bat isa kolore urdinez jarri, vale, hobeto ezberdintzeko. Ongi da, orduan daukagu kosinu 45 gradu izango dela kontrako katetoa zati hipotenusa. Hemen jartzen dut F bat. Eta bestetik, badakit sinu 45 gradu izango dela. Sinu 45 izango da alboko katetoa, ez liatu naiz, eta fijo zuek konturatu zaretela, kosinuaren kasuan ez da kontrakoa baizik eta albokoa. Beraz, hemen jarri barko nuke F bat isa. Eta sinuaren kasuan bai, izango da kontrako katetoa, kasunetan bai izango dela F bat I, zati berriz ere hipotenusa. Vale. Eta metik ondorizatu dezakegu urrengoa. Ondorizatzen dugu urrengoa. F bat isa izango dela, vale? Ni hau eramaten baldin bautona, izango da, F bat isa izango da F bat bider kosinu 45 gradu. Eta F bat I izango da F bat bider sinu 45 gradu. Eta hau jarriko dugu hemen kolore horiarekin oso garrantzitsua delako.
oso garrantzitsua, eta etengabe gertuko da. Hau da egitea indarren deskomposizioa, hau da. Ni daukat indar bat, F bat dena, eta bihurtuko dut bi indar ezberdinetan, bata vertikala eta bestea paraleloa, eta haien balioak izango dira hasierako indarraren modula bider kosinu gradu bat edo sinu gradu bat. Bai? Honi ditzen zaio baita ere proiekzio, baina momentuz ez egoa sola. Ikusi dugu zelan egin dugun. Orain ikusiko dugu ariketa batean zertarako balio digun honek. Ados. Hau da gure erasoa. Vale? Hau da, gure problema. Plantatzen digute, vale? Daukagu, honi ditzen zaio indarren diagrama, indar ezberdinak agertzen direlako, alde batetik daukagu F bat. Baita esaten digute, barkatu, hau, angelu hau, direla 45 gradu. Vale. Orduan, indar hori graduarekin ematen digute, bestetik F2 horizontalean eskerrera, vale? Eta F3 vertikalean bera. Eta esaten digute bai F1, bai F2 eta bai F3, hiruren moduluak direla 4 Newton, hau da, zenbateko luzera daukaten gezitxoak. Vale. Aurreko bideoan, indarren konposizioan, azkenean zelan batzen ziren indarrak, ikusi genuen, indar vertikal batekin batu ezaketala, horizontal batekin, baita ere vertikala eta horizontala batu alditut Pitagorasen teorema erabiltzen, baina inondik inora zen agertzen zelan batu aldudan vertikal bat, horrelako diagonal batekin. Ez dakit zelan batu alditudan hauek edo zelan batu aldudan horizontala diagonal honekin. Horregatik da horren garrantzitsua indarren deskomposizioa. Zergaitik, ni indar diagonal hau egingo duena da bihurtuko dut indar vertikal eta indar horizontal batean. Eta hori lortuta daukadanean, orduan bai egin aldu dela indar guztien arteko batura edo komposizioa. Beraz, lehenengo urratsa izango da indarren deskomposizioa. Horretarako, grafikoki, hau deskomposatzen dut horrelako indar vertikal batean, bai? Eta baita ere urdinarekin honelako berera batean badut, honelako indar horizontal batean. Honi izan dugu dituko diogula F bat isa, eta besteari dituko diogu F bat I. Beraz, hori eginda daukagunean, ja, esateko berdeak ez duela balio, horrela egiten diogu. Tatzatzen dugu bi geziekin, bi marratxoekin. Eta orduan badakigu gure indarren diagraman bakarri daukagula gorria, horia, la rosa eta urdina. Berdea ja ez dela agertzen. Baina baita ere jakin nahi dugu zenbateko luzera daukan gezi gorriak eta gezi urdinak. Justo aurreko kasu berdina denez, kalkulatuko dugu. F bat isa izango da kosinu 45 bider F bat. Eta egiten baldin mozue horrek ematen du 2,82 Newton. Eta gorriaren kasuan, hau da, F bat iren kasuan, berdina ematen digu zergaitik kosinu 45 eta sinu 45 berdina direlako. Beraz, borratu dezakegu ja berdea, borratuko dugu kontu handiz, hau ja ez delako agertzen gure indarren diagrama berrian, nola ja deskomposatu duan nire indarra, ja hau ez da agertu behar, eta bestela liatu altzerterako. Eta hau da gure indarren diagrama berria. Dauzkagu bi indar, vertikal eta bi horizontal. Horatzen baldin mauzue, hau egiteko begiratu behar genuen, bai adibidez, horizontala egingo dugu. Horizontala idazten dugu hemen, horizontala. Horizontala egiteko begiratu behar dugu, horizontalean dauden bi indarroien artean, F2 eta F bat izaren artean, zeinek daukan modulo handiena, 4 Newton eta 2,82. F2 ez da, beraz, indar resultantea joango da F2-ren noranzko berdinan, eta numerikoki geratuko da horrela. Idatzeko dugu. F resultantea isa, esateko dela F resultantea, baina isa norabidean. Izango da F2 ken F bat isa. Hau da, 4 ken 2,82. Eta honek ematen digu 1,18 Newton. Beraz, izango dugu indar bat, norabide honetan, 1,18, pizkat laburrago, horrelako zerbait. Bai? Eta vertikalean, berdina F, R, azpi I, izango da. Biratu berdugu F bat I eta F3 handiago denez F bat I baino, idazten dugu aurretik modulu handien daukana, F3 ken F bat I. Eragiketa berdina denez, emaitza berdina emango digu, 1,18 Newton, eta noranzko izango da modulo handien daukanaren
horretan. Beraz, horrelako zerbait gertzen zaigu. Eta azkenik, egin behar dugun gauza bakarra, da, horatzen baldin mauzue, nola, orain, ulertu behar duguna da, indar guzti hauek, lau hauek, batu ditugula eta geratu zaizkigula bakarrik bi beltzoiek. Beraz, egingo duena da, borratuko dut guztia eta utziko dut zelan geratu behar zaigun oraintxe bertan. Oraintxe bertan geratu behar zaigu, borratzen baldin badugu hau guztia. Ondo, bai, orain daukaguna problema esate baterako, izango da, jarriko dut berdez, bale, hobetik usteko. Horrelako indar bat eta horrelako indar bat. Eta orain vertikala eta horizontala denez, egin behar dut horrelako zerbait, lortzeko indar resultantea. Eta indar resultantea lortzeko numerikoki Pitagoras erabili behar dugu. Egingo dena da, hau asko zer Beraz, txikiagotu dut hau da dauzkagun indarrak, F bat R izango direnak. Horizontalean da F resultante isa eta vertikalean F resultante I. Beraz, lortzeko hipotenusa, egin behar dugu Pitagorasen teorema izango da. Indar resultantea. Berdin errokarratu, biratzen dugu horreko bideoa horrelako ariketak zaiten dira, eta da F R isa karratura gehi F R I karratura. Pitagorasaren izerabiltzen. Kasu honetan izango da, 1,18 karratura gehi 1,18 karratura, honen guztiaren errokarratua, eta egiten baldin bauzue kalkuluak niri eman dizkit 1,67 Newton izango da azken emaitza. Vale. Hau da numerikoki emaitza, zenbateko luzea izango duen geziak, eta hau da grafikoki. Gu badakigu azkenengo indarra izango dela. Indarra hau eta norabide honetan, bai, eskerra eta baita ere bera. Oso garrantzitsua da indarren deskomposizioa ikusi dugunez, azkenean gauza bakarrik batu alditugulako baldin bauzkagu vertikalean eta horizontalean, eta ondoren gero indarren konposizioa egin behar dugu.